Erabakia hartzea taldean galdetu egin zidaten, eta egia esan, 4 urtetan egindako lan hori bada pertsona bezala ikasteko aukera daukazu, pertsona bezala areagotzen zoaz, ikasten duzu eta interesgarriena, ez 4 urte guzti hauetan pertsona bezala ikasi duan eta taldearekin ere ikasitako guzti hori ere mantentzea. Azkenean beste urte batzuetan, ez gure taldean EH Bildu koalizioan dauden alderdi batzuk ezin izana eduki dute halako jarraipen bat emateko, eta hori oso interesgarria da azkenean proiektu politikoa guztiok bat egiten baldin badugu ere, pixkat egunerokotasunean murgilduta dagoen pertsonak aukera aukitzea jarraipen hori egiteko oso interesgarria da, eta taldeak berak hori baloratu du, eta galdetzerakoan, egia esan, bai gustuz eta 4 urte hauetan gustuz aritu naiz ikasi dudalako eta uste dudalako oso interesgarria dela horren jarraipena ere egitea. Azkenan berri izatea edo ez, nik uste oraingoz, esan dezakete urduritasunean ezetz, egia da, badela ez, ja da, badaukagu ibilbide bat eta ibilbide horri ere aurrera egin behar da, garapen bat eman behar zaio. Eta noski behin datu batzuk dituzuenean, bai zinegotzi kopuruak edo bozka kopuruak ondoren horiek ere mantentzeko helburua daukazu, irabazteko ere oraindikan ere helburuak badituzu, eta hor dauki dezakezu urduritasun hori, ea nola egongo den, ea herritarrek zer erantzun emango dioten zuk edo taldeak egindako lan guzti hori izan daiteke, baina bestela hautagaitza bezala nik uste eta aurkezpenan esan genuen gu talde bezala aurkezten gera, zerrendaren lehenengo postuan joatea, 2., 3., 4., azkenean ez da garrantzia ematen dioguna, gerola lan hori egiten dugu eta erakutsi dugu, ere talde moduan lan egin duguna, eta azkenan hori da, hautagaitzan goazenak batzuk urduriago, bai lehenengo aldia delako, eta agerraldiak egin barko dituztelako, jendearen aurrean hitz egin, komunikabideen aurrean hitz egin, beste batzu ja 4 urte horietan irabazi dugu hori ez, eta bai osoko bilkuratan, elkartekin bileretan eta komunikabideen aurrean hori ikasten zoaz, eta urduritasuna esan dezaket, ez, beti esan izan dut, urduritasun puntu bat edo eduki behar dela egiten duzun gauza guztietan lasaitasunak okerrak egitera eraman altzaizulako, baina bestela handirikan ez. Eskenategi politiko berri bat dagoela ezin daukatu, eta argi gelditzen da adibidez Irunen, 8 hautagaitza daude, eta hautagaitza berriak aurkitzen ditugu Irungo zerrenda berri batzuk daude, alderdi berri batzuk daude, eta proposamen berri batzuk daude, beraz, eskenatoki politikoa berria da, herritarrek ere, poliki-poliki beraien ahalduntzea ere bideratzen dutelako, erabaki nahi dituztelako, erabakiak hartu nahi dituztelako, eta lehenagotikan ere, batzuk daukagun proiektu politiko batekin, hala izan dudelako betidanik, herritarrekin kontuan eduki behar direla erabakiak hartzerako garaian, herritarrek eduki behar dutela erabakitzeko eskubide hori behin eta berriro aldarrikatu dugu, hitz egiten dugu demokrazia ordezkatzaileaz eta parte hartzaileaz edo zuzenaz bide horretan jorratu dugu, eta bai, poliki-poliki pentsatzen dugu badagoela, interes hori erabakiak hartzeko, benetan, geroz eta interes gehiago dagoela, politikaz bizitza guztian hitz egin da tabernatan, kaleetan, plazatan, orain geroz eta gehiago hitz egiten da eta jendeak badauka, ez nahi hori, erabaki horiek hartzeko, parte hartzeko eta hori da bultzatu garrena. Azken finean, gu ordezkari politiko batzuk gara udaletxe batean edo beste administrazioetan, baina herritarrek egiten dute politika egunerokotasunean eta beraiekin egin beharreko zerbait da eta beraiei eman behar zaie gauzak erabakitzeko eskubide hori eta ahalmen hori, noski. Egia esan, egoera larria da eta Irunen aldaketa behar hori dagoela adierazi izan dugu gehien bat gauzak egiterako garaian. Osoko bilkuratan, bestelako markuetan adierazi izan dugu beti ez, udalau gobernatzen duen alderdiak gauzak modu batera egiten dituela, bizio batzuk hartu dituela, urte pila daramatzate gobernuan, urte pila batzuk gobernuan eta asko zinegotzi bezala urte pila daramatzate eta guk uste dugu hori ere aldaketa hori behar dela, ez? Barneko funtzionamendu horrek haizea ekarriko duela elkartekin, eragileekin, norbanakoekin eukitzen diren harreman horietan eta horrek ekarriko duela benetan aldaketa bat. Eta aldaketa noski
ez ereduetan, guk beste eredu bat nahi dugu, eta behin eta berriro esan zaigu zein den eredu hori, lehen aipatzen genuen bezala, herritarrekin osatu beharreko eredu bat da, guk baditugu, oinarri ideologiko batzuk noski, horiek aurrera eraman nahi ditugunak, baina herritarrekin aurrera eraman beharreko zerbait. Eta gabezia handietako bat ikusi dezakeguna ez, bere garaian Irun industrial bat zena, ondoren lotarako hiri bilakatu dute, auzoak eraiki dituzte horretarako, eraikitzen aritu dire, baina benetan ekonomikoki ez da bultzada handirikan eman, ez da hirugarren sektorean, eta guk uste dugu eta gure helburuetako bat, burujabetza, elikadura burujabetza izan da, hortikan ere lan asko egin barrela, ez lehen sektorean, baina benetan burujabetza hori bilatzerako momentuan. Bueno, maiatzak 25 eta akaso maiatzak 24 gau partean, askotan hori izaten da oraindikan azken kanpaina bukatuta hauteskunde egunean pixkat erotutak ibiltzen garen momentu hori eta telebistatan edo pantailatan ikusten ditugunean emaitzak ez, poza edo atxekabea erakutsi dezaken zerbait. Zer gustatuko litzaiguken? Benetan herriak eta herrian dagoen ilusio hori, benetan aldaketa bat ematearena, bertan titularretan hori ikustearena, gustatuko litzaiguke noski guk hauteskundeak irabaztea, baina lehen esaten genuen bezala helburu nagusiena da orain arte gobernuan aritutako horiek bertatikan kentzeko aukera hori ematea, ematen diren emaitza horiek. Eta guretzako hori izango litzake benetako garaipen bat, hauteskundeak irabaztera goaz, noski, guztiak bezala, baina honetan garaipena hori izango litzake. Udaletxeko ateak zabaltzeko aukera emango luke, herritarrekin politika egiteko eta herritarrekin herria eraikitzeko aukera emango luke, eta hori izango litzake titularron bat, benetan. Honena noski EH Bilduk Irungo hauteskundeak irabazi dituela irakurtza litzake, baina bestela ere, benetan aukera hori ematea eta titularron bat izango litzake, hauteskundeek aukera ematen dute koalizioak osatzeko eta gaur egun arte gobernuan egon diren horiek ez jarraitzeko.